Astero bezala maren, saren, manez eta maten gaituzu. Oraingoan, asmatutako denbora makinean, laugarren dimentsioa joango gara. Euskaldunak historian. Euskal Herrian pertsona asko bizi izan dira denboran zehar. Baina nola bizi ziren? Gaur egun biziaren moduan. Non bizi ziren? Zer jaten zuten? Nolako arropa janzte zituzten? Gauza gehiago jakin nahi alduzu zer basei buruz? Orain, Martinek esan duen bezala, denbora makinari esker, gauza guztiak ikusteko aukera izango duzuen. Lehenengoz paleolitoa ikusiko du. Ondoren, neolitora joango gara. Gero, erromatar garaitik pasatuko gara eta bukatzeko erdi aroan bukatuko da gure bidaia. Hemen ditugu paleolitoan dauden ikertzaileak Luken eta Deian. Ea zer kontatzen diguten, mutilak prest zaudete? Eso lagunak, paleolitoan gaude. Garai honetan nomadak ziren, hau da, leku batetik bestera joaten ziren. Kanari bila, aurkikuntzarik garrantzitsuena zua izan zen. Zer gehiago luken? Paleolitoan kobazulotan bizi izan ziren. Lantzak egiten zuten eiza egiteko. Kobazulotan margosten zuten, animali larruekin jantziak egiten zuten. Ondoren neolitoarekin jarraituko du. Bertan, unadetan hilela zein ditu. Kaixo lagunak, bai, badakizuenez, denbora makinan neolito garaira heldu gara. Neolito garaian herrizketan bizi ziren. Animalia, barazkiak, frutak, arroza eta abar jaten zuten. Eunak egiteko gailuak armatu zituzten artilezko iazko tresnak. Jangan antzitzionan nekazaritza eta abeltzaintza izan ziren. Nomadak izatetik sedentariak izan ziren, haura leku batan bizi zirela. Guazen zelan bizi ziren ikustera. Guazen. Animaliak horra guaz izatzera. Armak prest daude? Bai, hartu. Elkar ertile asko! Bai. Kaixo, heldu gara. Eman artilea mesedez. Eman lagana animaliak mozteko mesedez. Hau arropa maitzen dudanean afalduko dugu. Pelotarak ordua. Gabon. Esnatzeko ordua. Nekazaritza egingo dut. Gaur bazkaltzeko barazkiak eta haragiak daude. Bale. Eta orain erromatar garaira goaz. Gure ikertzaileek ugaitzak eta ekainek garai horretan gertatzen dena azalduko dizuete. Ugaitzek, hori zaudete? Bai, hemen gaude. Hemen gaude, erromatar garaian eta ikusiko dugu zela bizi ziren. Kaltzadak egin zituzten, herrizketa bizi ziren eta oian koloreekin janzten ziren. Erromatarrak Europan konkistatu zuten, baina Euskal Herrira heldu zirenean ez zuten hain erraz izan larrabetxukoekin.
Europan zehar galtzadak egin zituzten zaldien gurdiekin ibiltzeko. Ea zer gertatzen den larrabetxukoekin. Lezama konkistatu du, orain goazen larrabetxu konkistatzera. Baina nola helduko gara? Galtzadak egin alditugu. Bai! Galtzadak aldizko bideak ziren. Zaldiak hartzen ditugu herrira joateko? Zein ideia ona! Guazen ba. Oso kematzuak dira, ezin dugu larrabetxu konkistatu. Joe! Saia bukatzeko denbora makina erdi aroan geldituko da. Ea nortzuk dauden antxe, ari zen eta entzutxuten diguzue. Erdi aroan, gazteretan herrietan errietan bizi ziren. Aro honetan animalia fruituak eta barazkiak jaten zituzten. Erdi aroan jantziak eta bitxiak jantzen ziren. Berremioak ere bai hasi ziren sortzen, esate baterako errementaria eta eulea. Gremio berekoak kale berean bizi ziren eta lanbidaren izena zuten. Ikusi, zelan bizi ziren gure lagunak garai horretan. Manua gaztelura, bat baten errege zaratak hasi da. Gerra badatoz! Errege lasaitu, zalduna dauzkagu, zaldunak, espatak prestatu eta gerrara. Jostuna, egin aldia zumantabia zugaitxetak kamuflatzeko? Bai jakina, manta bat egin aldizuet, baina porga zaila izango da. Jostuna, manta harin prestatu errege eta egin itxereten ari dira. Txarrak badatoz! Mantarekin ondo estali! Ai ama, manta zulo bat dauka! Lasa ia gara amaitu da. Eskerrak, mantako zuloa beretan diago egiten ari da. Ez dago salatarik ematen du gerra amaitu dela! Jupi! Bueno lagunak, espero dugu bidaia zoragarri hau disfrutatu izana. Eta gure historia hobeto ezagutu izana ere bai.